Goazen elkarturik piztuta fedea, argitan zabalik maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure gitarra, gure bizia. Goazen elkarturik piztuta fedea, argitan zabalik maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, geure bihotzak jainkoa maitatzera zuzentzen duen jauna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, Eukaristia honetan gure Aita Santuaren osasunagaitik eskatuko dugu. Gure jangoikoak eman dezaiola behar duen osasuna. Eta jarrai dezala geure Eliza zuzentzen. Asmo honekin batera, aitor ditzagun geure bekatuak misterio honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Jainko algustiduna, zeure laguntzak egin gaitzala gai beti zuzen dena usnartuz, zuri atsegin zaizuna hitzez eta egitez betetzeko. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arrak bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Iraken liburuaren hasiera. Jakinduria guztia jainkoagandik dator. Harekin dago beti. Itsasondarra, euritantak, mendez mendeko egunak, nork zenbatu. Zeruaren garaiera, lurraren zabalera, itsasoaren sakonera, nork neurtu. Gauza guztien aurretik sortua da jakinduria, betidanik adimena eta zuhurtzia. Jakinduriaren sustraia nori eman zaio aditzera, haren egintza trebeak nork ezagutu. Bat bakarra da jakintsua, biziki beldurgarria, jauna, bere tronuan eseria dagoena. Berak sortu zuen jakinduria, hark ikusi eta neurtu ere, hark banatu berak egindako guztien gain. Gizaki guztiei eman die bere esku zabaltasunez, eta are esku zabalagoz maite dutenei. Jaunak esana. Errege da jauna, ospez jantzia. Errege da jauna, ospez jantzia. Errege da jauna, ospez jantzia. Jauna indarrez jantzia eta inguratua. Errege da jauna, ospez jantzia. Sendo ezarria dago mundua, ez dago koloka. Zure tronua sendo ezarria dago betidanik, betikoa zarazu. Errege da jauna, ospez jantzia.
Zure erabakiak fidagarri dira, zure etxea santutasunez eder, jauna, betiereko egunetan. Errege da, jauna, ospez jantzia. Aleluia, aleluia, aleluia. Kristo Jesus gure salbatzaileak, eriotza ezereztu du, eta bizia argitu berri onaren bidez. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus eta berekin zituen lagunak menditik jetxi eta izkasleen gana iritsi zirenean, jendetza handia ikusi zuten haien inguruan. Eta lege maisu batzuk haiekin eztabaidan. Jende harriturik zeuden gelditu zen Jesus ikustean, eta lasterka joan zitzaizkion agurtzera. Jesusek galdetu egin zien ikasleei, zertzen duten horiekin eztabaidan. Jende arteko batek erantzun zion, maisu, hemen ekarri dizut neure semea. Hitz egiten uzten ez dion espiritua du. Non edoan espiritua jabetzen zaionean lurrera botatzen du. Eta mutikoa, lerdea, dariola eta hotz karraska gogor egina gelditzen da. Zure ikaslei eskatu diet espiritua botatzeko, baina ezin izan dute. Jesusek esan zien, hau gizaldi siniz gogorra. Noiz arte egon behar dut nik zuekin. Noiz arte jasan behar ote zaituztet, ekarri mutikoa. Ekarri zioten eta espirituak Jesus ikusteaz batera gogor astindu zuen mutikoa. Eta lurrean irauka eta lerdea zeriola utzi zuen. Jesusek galdetu zion aitari, noiztik dago horrela? Hark erantzun, umetatik. Askotan bota izan du zutara baita uretara ere, hilarazteko. Ezer egin alba duzu, erruki zaitez gutaz eta lagundu ezaiguzu. Jesusek esan zion, aldudan diozu, dena aldut sinisten duenak. Orduan, mutikoaren aitak deia darka sinitsi nahi dut. Lagundu sinizgabe honi. Jesusek jendea pilatzen ari zela ikusirik, gogor eraso zion espiritu gaiztoari. Espiritu gorra eta mutua, nik agintzen diat, ateradi honengandik eta ez zartu berriro. Espiritua garrasika eta bere beziko astindua emanez, atera egintzen. Mutikoa hilik bezala gelditu zen, hila zegoela zioen askok, baina Jesusek eskutik hartu eta altxarazi egin zuen, eta mutikoa zuti jarri zen. Jesus etxeratu zenean, ikasleek galdetu zioten bakarrean, eta guk zergatik ezin izan dugu espiritua bota. Jesusek erantzun zien, giza honetako espirituak botatzeko bide bakarra otoitza da. Jaunak, esana? Gaurko evangelio honetan aurkitzen gara eta geure bizitzako egoerarekin topo egiten du, aurka jotzen dute. Askok, eliztar askok esango digute, hau kendu berra dago, gaur egun olakoik ez da pasatzen.
Hau kendu berra dago, gaur egun olako gauz raroik ez da pasatzen. Kontu zibili pertsona horiekin. Kontu zibili. Azkenian, nahi edo ez nahi, sinistu o ez sinistu, gaitza existitzen da. Eta danok ikusi izan dugu gaitza gure bizitzan. Beste gauz bada, ikusi izana baten posesioa. Beste gauz bada. Gertatzen dira, Gertatzen dira. Ez da ohikoa, baino gertatzen dira. Gertatzen dira gauz raroekin ibiltzen malimagea, guijarekin ibiltzen malimagea, txamanen artean ibiltzen malimagea, tarota eta olako gauzekin ibiltzen malimagea, gauz honik ez digute ekarriko. Inoiz, inoiz, inoiz. Jesusek esaten digu, kontuz, bildurrik ez euki, hiltzera, zuen gorputza hiltzera eramango duten pertsonak. Bildurra eduki zuen anima zutara bidaliko duten pertsona horiengan. Kontuz gauz horietan. Kristaudan pertsonak ez du dana probatu behar. Eta hoi ez dira gauz onak. Eta behaien fruituak ez dira onak. Beraz, gure konfiantza Jesusen gandago. Gure salvamena Jesusen gandago. Bildurrik ez dugu inoiz euki behar Jesusekin balima gaude. Grazian bizi balimagera eta otoitzean bat bizi balimagea. Lasai bizi. Baina bizi jakinda gaitza ere existitzen dela. Ez dago inoiz, ez dezue aurkituko santu bat esaten duena gaitza ez du existitzen. Inoiz. Inoiz. Azkenean, evangelioan, lau evangelioetan, Jesusek hitz egiten duen gai bat da, deabroari buruz. 30 aldiz hitz egiten du. Hori esan nahi du, deabrua eta gaitza ez balimada existitzen, Jesus gezurretan ibilizala. Eta gezurra esan digula. Eta hori badakigu ezetz. Beraz, konfiantza osoz, jangoikoaren gana geure itxaropena jarririk, bizi dezagula, eta etzagu ezer pasatuko. Baina, jakin, gure otoitzari bidez, gauz haundi eta ederrak egin ditzazkegula. Hoy, el Evangelio de hoy, muchas veces, y muchos cristianos, porque a la gente de la calle estas cosas no les interesa. No les interesa, pero muchos cristianos se llevan las manos a la cabeza, muchos curas y muchos obispos se llevan las manos a la cabeza diciendo tantas chorradas como que el mal no existe, el diablo no existe. Y yo no ni por mucho me asemejo a la sabiduría que tienen ellos. Yo las 4 cosas que sé las digo porque me ciño a lo que dice Jesucristo, que sé que es fuente de sabiduría y fuente de verdad. Y Jesucristo habla muchas veces sobre el tema del mal. Y hoy sabemos que no está de moda hablar de estas cosas, pero tenemos que tener en cuenta que los cristianos tenemos que saber que eso existe, que no es para nosotros,
que nuestra mirada tiene que estar en la gracia, en el amor de Dios, en el perdón del Señor y en la vida de Jesucristo. Ya está. Y de ahí, si vamos ahí, no nos pasa absolutamente nada. Pero si al final a mí mi abuela me decía, me acercaba al radiador y me decía, John, como te acerques te vas a quemar. Y a veces pensamos que nos acercamos a cosas y pensamos que no nos quemamos y nos llegamos a quemar. Y hay mucha gente que lo está pasando mal con este tipo de cosas y son verdad. Pues hoy le pedimos al Señor y hoy os animo a que recéis por todas personas que están sufriendo un tormento muy grande por este tipo de pecados, ¿no? Por este tipo de influencias del mal a personas que han andado y que están fuera de la misericordia del Señor, porque han ido a buscar agua a donde no tenían que buscar, ¿no? Y en vez de agua se han encontrado con el veneno, ¿no? Y ese veneno está dentro de ellos, ¿no? Pues hoy rezamos por todas esas personas que sufren y sufren mucho, para que nuestra oración sirva también para liberación de ese mal que pueden llevar dentro, y que la Iglesia y sobre todo los obispos y los sacerdotes también les acompañen en esta gran misión de echar este tipo de influencias que hay dentro de la persona. Geure alde otoitzean ari den Jesukristorekin bat eginik zuzen dezaizkigun aitari geure eskariak. Kristoren espirituak sortu eta bildua den Eliza, bere hartzain arduradun elizkide guztiekin, egiazko zenitarte izan dadin eta harrera honeko gizon emakume guztientzat. Eska dezaiegun jaunari. Ikasleen alde, harreta jaso dezatela beren eta gizartearen etorkizunerako behar duten prestaera eta jakinduria. Eska dezaiegun jaunari. Apaizetarako ikasten ari direnen alde. Jangoikoaren hitza eta fedezko egiak hausnartuz, presta daitezela gaurko elkarteari eta gizon emakumei Jesusen argia eskaintzeko. Eska dezaiegun jaunari. Geure Lizbarrutian ari dituzten pastoral lan guztiak izan daitezela Jesusen salbamen ekintza orain ere gertatzen ari dela erakusteko. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau xingo zaigu, betiko zorinaren ogi. Bedeinkatoa zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau xingo zaigu, betiko zorinaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zeure misterioak dagokion begirunez ospatzean, apalik eskatzen dizugu jauna, zeure handitasunaren ohoretan eskaintzen dugunak, ekar dezaigula salbamena. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainko alguztidun beti ere korrei Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik,
haren eriotza ospatzen baitugu, fede biziz haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingero guztiekin gorezten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, Santu, Santua, diren guztien jaiko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure bizira. Osana, zeru goienetan, beren katua jaunaren izenean datorrela. Osana, zeru Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santu gardauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oregarri. Hau da, sinizmenaren misterioa. Hil eta piztu zerela jauna, zuberriz etorri gaita. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzearekin eta Liz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Luis, Jon eta Juan Jose. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Erruk zakizkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gurtzezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzupak aguro gunotan, zure arrukieri esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zurenaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela.
Jesu Kristo gure jauna, zuk esan apostoluei pakea usten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errak bizbeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko bekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko bekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko bekatua, emaizu pakea. Hemen, hangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatua kentzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna ez da zinor, etxerezean zartzeko, baina zaztu bat eta zendatuko nahi. Ostia bizitzara, gauta egunigatik, maiteko zaitut beti, bioz, maiteko zaitut beti, Gurutziltzatu zaitu infernuak eta mundua bukatu. Sagrarioan bakardadean, horri ilunpean baztertu, baina gu Jesus egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, salbamen sakramentu honetan eman diguzun ogia, izan dezagula betiko biziaren ezaugarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta berdinkazitzatela jangoiko algustidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Batek Mariari dio graziaz betea, jangoikoaren semeari emango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan, amagorezten zaitugu,
Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jauna lagun, bihar elkar ikusten dugu arratzalde, eta gaun bat izan dezazuela.